aspaldiko urtetan bezala errostegiaren kontra jarraitzen dugu borrokan, nahiz eta batzuk ez sinistu hortan jarraitu lehikenik, nire? Baina ez dugu sinisten konponduta dagoenik arazoa, osea, ege. Zioan arabera ez dago martxan, froga fasetan dago, dena den gu garri daukago. Martxan jartzen badute ere gure helburuak elditzea dela. Ez dugu uste hori dala gure eredu. Izan behar du nik gure ere. Oso potolua, nik azkeneko zarriolak esan dagoa, ez? Oso garbi adierazten du. Zerka jarriko dugu orain, ondakin gutxi sortu dezaten. Osak, alda, ondakin gutxi sortu. Beak esan ditu denak. Ez dauka nik ez horre esan beharik. Posible da, ondakin gutxi sortzea eta posible da beste tratamendu baten batean.